gure egin beharra, denon egin beharra da pertsona guztien beharrak asetzeko moduko sistema bat osatzea, eta hortan jarri behar dugu indarra. Protagonistak giro eroso batean sartzea, eta askotan horri esker lortzen dira, gero lortzen diren protagonistak eta euren implikazioa ere. Badakizu ze egoeratan dagoen, joan zara berarengana. Gaur egun Euskal Herrian hori uste dut ezinbestekoa dela. Kazetariekin aurrez aurreko lana uste dut ezinbestekoa dela. Bisitan joaten gara, esplikatzen dugu gure elkartearen egoera zein den. Gauzatzera goazen proiektuaren helburua zeintzu dian. Ze baliabide emango dizkiegun lanerako. Eta bereiek azaltzen digute edabidearen egoera zein den. Gaur egun informazio pilo bat jasotzen ari garela momentu oro, eta atentzioa deitzen duenak hortan gelditzen naiz eta ikusten dut, ez? Eta hori tamalez horrela da, orduan irudiak garrantzi handia du. Ez dela gauza bera uranditan saio bat egitea, eta horretarako egin aldozu lanketa bat sakonean eta denborarekin, edo albiste bat atera dela eta behar dut ja, edo irratirako ahots korte bat beharko duzula bai ala bai. Gu gara komunitate bateko kide. Gure realitatea zabaltzeko gaude. Nik uste istorio hon batek izan behar duela, gizarte hobeago baten eraikuntzan lagundu behar duela. Sarean ez gaude bakarrik emateko, jasotzeko ere gaude. Guztiok kabitzeko moduko mundu bat egin behar dugulako.